Unibertsitateko ikasketak kurrikulumeko irakasgaietatik haratago doaz. Hori dela eta, gaitasun profesionalei buruzko sei ikastaro antolatu ditu Nafarroako Unibertsitate Publikoak. Zure garapen pertsonala hobetzeko, zure ahulguneak gainditzeko, zure enplegagarritasuna handitzeko eta gaitasun berriak lortzeko prestakuntza da. Finean zure talentua sustatzeko. Hala, autokontrola, estresaren kudeaketa eta ikuspegi positiboa ikastaroan, emozioak kudeatzea zein garrantzitsua den ikasiko duzu. Estrategia eta ohitura osasungarriak ezagutuko dituzu estresa arrastoan sartzeko. Eta ikuspegi positiboa eta erresilentzia nola landu ikasiko duzu. Adimen artifiziala zer den, eta autoestimua nola landu jakin nahi baduzu, konfiantza, empatia eta asertibitatea ikastaroa egiten alduzu. Entzute aktiboa eta empatia praktikatzeko ere prestatuko zara, eta zenbait teknika asertibo ikasiko dituzu. Berrikuntza eta sormena ikastaroaren bidez, ohartuko zara nolako sormena eta berrikuntzarako gaitasuna dituzun, eta gaitasun horiek aktibatzeko baliabideak aurkituko dituzu. Lantaldeak kudeatzeko gaitasunak garatu nahi badituzu, lidergoa, arazo eta gatazken konponbidea ikastaroan ematen alduzu izena. Zure hobekuntza profesionala sustatuko duzu zure lidergo trebetasunetan arreta jarriz eta gatazken zergatiak eta horiek konpontzeko teknikak ezagutuko dituzu. Gainera, talde lanean aritzeko almena zure eguneroko lanean txertatzeko tresnak jarriko dituzu praktikan. Gai horiei buruzkoa da lankidetza eta kooperazioa, talde lana eta malgutasuna ikastaroa. Eta lan bileretatik eta negoziazioetatik onura nola atera ere erakutsiko dizu. Eta azkenik, jendaurrean hitz egiteko beldurra mendean hartu nahi baduzu, ahozko komunikazioa, nola egin azalpen eta aurkezpen eraginkorrak, ikastaroa da zurea. Ahozko komunikazioari dizkiogun fobiak gainditzeko teknikak aplikatzen ahalko dituzu, eta hitzezko eta hitzik gabeko komunikazioaren oinarrizko abileziak eskuratu. Sei ikastaro horien bidez, zure prestakuntza pertsonala, profesionala eta soziala osatzeko aukera duzu, autoezagutzaren bidez eta zure enplegagarritasuna bultzatzen duten gaitasunetan entrenatuz. Huts eginen dituzu? Informa zaitez unabarra.es webgunean.